Astelehenetan unibertsitatera joatea kostatzen zaizu? Garraio publikoa erabiltzeko luzatuko diren laguntzekin gutxiago kostako zaizu. Utzi autoa etxean eta erabili ezazu autobusa. Kreditransen antzeko titulu honekin, egunero, EHUko lehioa Erandio kampusera joateko abantaila pila lortuko dituzu. Informazio hau interesatzen zaizu, apuntatu nola lor dezakezun. Aipatu tituluaren kudeaketa modu zentralizatuan egingo da. Garraio partzuergoak igorri eta emango dio Euskal Herriko Unibertsitateari. Zenbat balioko du? 5 euroko presioa izango du lehenbizi, eta behin hartuta hurrengo urteko abenduaren 31 arte baliozkoa izango da. Euskarria kartoizkoa, banda magnetikoa izango du eta kreditu txartelaren tamaina bera. 2 linea ezberdinen arteko autobus aldaketa baimenduko du, bidaiaren salneurriaren gaineko 100% deskontua ezarriz. Ez galdu autobus hau.